Jakinola hizkuntzen etxeak lokal berria estreinetu du Baionan. Geroz eta ikasle gehiago dituzte, geroz eta hizkuntza gehiago eta formazio azarago elkargune bilakatzeko asmoz. Zinez beharrezkoa zen pixka bat hori leku gehiago gaitea eta Jakinolaren helburu osoa zen jendea elkartzea behar lekuan eta hori ez geren lortzen hango lokalean, beraz lokal horretan gira eta biziki pozik, ze jendea elkartzen da, bada leku jendearentzat eta ontsa da. San Espiritu auzoan jarraitzeko nahia izan dute, izan ere, auzo xume gisa hartua den gune honetan, aniztasun handia eta ondorioz aberastasun handia dagoela nabarmendu dute. Ikasten ari girelarik, ditugu mila gauza partekatzeko, ez? Eta nahi ditugu iturri guzietatik ere gauzak ikasi, barneratu, eta gure publikoa biziki anitza da. Badira migrantak, badira profesionalak, badira plazerarentzat ikasten duten pertsonak, eta helburua da pertsona guzi horiek elkartzea, leku batean, hortan hibridoa dela deitzen dugu. Eta gero, erabiltzen ditugun metodoetan ere, hibridotasun zerbait txekatzen dugu, bai proposatzen diren kurtso moduetan, banakako kurtsoak, taldekako kurtsoak, izan presentzialean edo distantzialean, izan kurtso aski formaletan edo ateraldi ekintza informalagoetan. Egun 14 hizkuntza eskaintzen dituzte, arrakasta gehien, euskarak, gaztelaniak, frantsesak eta inglesak dute, eta eskaintzen hasi dira egun korearra ere bai. Hizkuntza aniztasunaren inguruko lana egiten dugula, beste zentro edo formakuntza lekuei konparatuz, aniz bereziten dira hizkuntza baten inguruan, eta gusaiatzen gira hori. Hizkuntza guziak elkar bisarazten eta horiek ohoreatzen eta bisarazten. Era guztietako ikasleak dituzte, gazteak, erretretadunak edota migratzaileak, gune hibridoa dela azpimarratu dute. Hoartzen gira poliki-poliki, hemen Ipar Euskal Herrian eta auzo hortan agian bereziki, bakoitza bere burbuilean bizi dela, ez? Piskat euskaldunak alde batean, gaskoiak beste alde batean, migranteak bakoitza bere komunitatean, eta hor elkartzen dira denak hemen, eta burbuilak piskat zapartatzen zizkigu, eta hori biziki berita da. Eta Jakinolarekin batera, Konkistador izeneko formazio gunea zabaldu dute leku berean, arlo digitalean formatzeko helburuarekin. Aujourd'hui on est à Bayona, mais on va aussi passer à la frontière, on a des bureaux à Donosti et on a la gare d'Andaï. Behar handiatako negozioetarako beharrezkoa da dio arduradunak. Dans lequel on accompagne les gens à apprendre les métiers du digital et aussi on monte des entreprises avec eux. Digital arloko formazio zentro honetan, aplikazioak, e-commerce negozioak, sare sozialak eta bar kudeatzen erakusten da. Hori guztia mugaz gaindiko ikuspegiarekin. Euskal Herri bateratuago bat lortuko genuke ekintzailetza eta hezkuntzaren bidez. Hegoaldean nagoenean domaia da jendeak ez dakiela nola funtzionatzen duen iparraldeak eta alderantziz. Beharrezkoa da, ekonomikoki oso aberasgarria mugaz gaindiko elkarlanak gure denean beharko luke. Jakinola eta Konkistador gune hau hiriko beste aktoreentzat irekia izanen da, modularrak diren espazioekin, gelak alokatu eta formazio, kirol edota kultur ekimenak antolatzeko xedez.